Badakizue, urtero Otxaportilloko ekitaldia antolatu duela Etxarriko talde batek, udalaren babesarekin, seniden babesarekin, 1980. 30. Urtea da, aurten, Otxaportillon ekitaldea antolatu dugun, 30. urtea. Eta iruditu zaigu, 80. urte muga horren inguruan, eta exhumazioaren inguruan, momentu aproposa zela ekitaldiaren antolaketari buruzko hausnarketa bat egiteko, ez. Eta orduan hainbat bilera egin genituen Sakanako talde memorialistekin eta hainbat seniderekin eta baita ere Sakanako udalekin, eta planteatu zen eta erabaki zen ekitaldi honi beste zabaltasun bat ematea, irekitzea antolaketari dagokionez eta egiturari dagokionez. Eta, beraz, prestatzen ari gara, gaur hemen gauden udalen izenean, uste dut falta dela Iturmendi ere sartuko da, hitzarmenean, prestatzen ari gara hitzarmen zirriborra bat, Otxaportilloko ekitaldia urtero denon artean antolatzeko. Bai? Kontuan hartuta, Otxaportillo oso toki simbolikoa eta emblematikoa dela, eta zentzu hori guztia emanez. Ze Urbasan impunitate osoz, 1986. urtean, hainbat tokitan hilketak egon ziren, Urbasako hainbat liziazio pilotan, Otxaportillon bai, baina baita ere Zelain, baita ere Basaontziturrin, baita ere Ordotzen, Udaban, edo Pilatos izeneko tokian, eta Sakanako beste hainbat tokitan ere fosak ere baditugu. Aritzalko, Lizarrustin, Utsubarren, Sorozarretan, Olaiar Nazional bateko errepide zarrean, eta Sakanako hainbat biktima ere badaude Sakanatik kanpo, esate baterako Ibero. Kontuan hartuta fosa horiek guztiak eta biktima horiek guztiak eta memoria historiko ariketa zabal bat eginez, hartuko dugu Otxaportillo toki simbolikotzat eta emblematikotzat gogoratuz biktima horiek guztiak, eta udalon artean hitzarmen bat sinatuko dugu, hitzarmen horren behin betiko testua ez daukagu oraindik, baina horretan ari gara, eta elkarrekin antolatuko dugu ekitaldia. Gure konpromisoa izango da, ekitaldi horri lotutako gauza guztiak elkarrekin antolatzea, baimenak eskatzea, ekitaldia diseinatzea, komunikazio eta divulgazio lana, alderdi teknikoa, trafikoa, alderdi tekniko guztiak elkarrekin antolatzea. Konpromisoa hartuko dugu baita ere horretarako udal bakoitzak ordezkari bat izendatzea lan horiek egiteko. Konpromisoa hartuko dugu udalok horretarako behar diren baliabide tekniko guztiak antolatzaileen eskuzteko, edo sortuko den lantalde edo batzordearen eskuzteko, eta baita ere hartuko dugu konpromisoa gure aurrekontuetan partidatxo bat edo sortzeko, sor litezkeen gastuetarako. Hitzarmen hau behin betikoa denean osoko bilkuretatik pasatuko da, eta ez dakite esan dudan, baina antolaketan beti ere elkarlanean arituko gara Sakanako talde memorialistekin eta senideekin. Oraindik senideak zen diren ez dakigu, zakagu konfirmatua denik proben emaitzarik ez dugulako, baina luze gabe izango ditugula uste dugu eta haiekin koordinatuko.